Bizkaiko Foru Aldundia atzo arratzaldean Europa Press agentziari bidalitako prentsaohar baten bitartez jakinarazi zuen Bediako Incoesa enpresari espedientea zabaldu diola. Bizkaiko EH Bilduk Aldundiaren jarrera kritikatu du, gogoraraziz Incoesako langileak 116 egun daramatzatela greba mugagabean, Extremadurara eta Soriara eraman nahi dutelako ekoizpena, eta horregaitik daude protestan langileak. Maiatzaren 27 ekin zioten greba mugagabeari. Joseba Gezuraga eta Irune Soto EH Bilduko batzarkideak azalpenak eskatu dizkiote Jose Luis Bilbao aldun nagusiari. Ze aldundi klase daukagu Bizkaian? Hori da geure buruari galdetzen dioguna. Lanpostuak suntsitzeko mehatxuaren aurrean eta gure ehun industriala desegiten duen erabakien aurrean, ezertxo ere egiten ez duena. Bizkaiko Foru Aldundia berandu dabilela salatu dute eta urgentziaz jokatzea eskatu diote. Argi eta garbi utzi nahi dugu, Aldundia ezin dela oraindik gehiago atzeratu. Egoerak erabakiz eta modu ausartean jokatzea exigitzen du. Incoesako langilek ezin bai dute zai egon. Lantegia Soria eta Extremadurara zelan eramaten duten ikusten duten bitartean. Gogora ekarri dute deslokalizazioaren inguruko foro arau bat egon badagoela eta hori indarrean jartzeko eskatu diote. 7/2007 foro arauaren arabera, ekoizpena kanpora eraman behar duen enpresa batek azken 8 urteetan jasotako laguntzak itzuli behar ditu, eta hurrengo urteetan jasoko lituzkenak ere bertan bera geratuko lirateke. Hala ere, hori ez dela nahiko adierazi dute. Aldundiaren helburua ezin dela mugatu diru laguntzen itzulketa eskatzera. Ezin da sordunen zerrenda bat gehiago izatera mugatu. Aldundiak 190.000 euro itzultzeko eskatu ahalko lukela adierazi du. Dena den, horiek ez dira Incoesak jaso dituen laguntza guztiak.